Teknologia kalera atara eta erakuskaldia Iken ibili da Ikerlan asteburu hontan arrasaten. 50 urte bete ditulako Ikerlaneke eta ikerketa horretan, teknologian, robotikan, adimen artifizialian, horretan zer lan indauen adibide batzuk ekarri ditu eta herritarrekin partekatu gura izan dau. Friki asko, teknologia asko eta zale asko hemen danok ahozabalik itxigaitxuenak. Ikerlanek 50 urte, gaur festa hori kalera atera duzue eta zela ez, zeuen oinarriko teknologia hori bizta-biztan robota kalera karrixaz, ezta? Hori da, azkenien beti izaten dugu ez, gure enpresan bi gauza dizutabe daukogu, personak eta teknologia, ez? Hori irudikatu gure izen dugu, ez? Azkenien robotekin, errealidade virtuala eta ekintza ezberdinak jai baten inguruan eta ondo pasatzeko eta ospatzeko gure mender dixea, ez? 50 urte teknologian isa urtetik urtera ikusten dira aurrerapenak, ez? Hor da zuepe balantzien hasi ezkio ikusiko zu, ezta? Zekin hasiginan eta zer dakun eskuartean, ez? Hori da, teknologia oso bizkor doa, imaginau menderdin zenbat aldatu dan, baina gauza batzuk hor da, ez? Esentzia gu zertarako sortuak izen ginen, hau da, teknologia gure ganatzeko eta enpresei transferitzeko, eta hor dago, ez? Teknologia aldatuz bandan arren, gure misinua horregon da, eta berdina itzen jarraitzen dugu, ez? Enpresai pegauta, teknologia punteruena hartzen, gaur egon adimen artifiziala, robotika, komunikazio aurreratuak, eta enpreseretara eramaten, euren produktua kompetitiboak eitzeko, eta lehiakorrabak izateko merkatuan, ez? Kantuetara dozue, entzun du kantua, eta ikerketa hitza ipaketan da hor bestiak beste, ez da kantu? Bai, hori da itzen duguna, ez? Ikerketaren bidez, teknologia gure ganatu, ez? Eta, azkenien gure izen duguna da, ospakizun hau parte hartzaile izetia, eta zabaldu gauen barruen, Ikerlan barruen, olaiteko dei bat, 30 pertsona apuntau ziren, jente pila parte hartu dago abestixa preparetan, gero eurak abestu daue, interpretau daue, eta gaurko jaixan jente 30 bolondresetik gora parte hartzen dago, ez? Hori, ikerketa eta bebai, jaixan ospatu eta ondo pasau, ez? Divulgazio baita, ez da? Bentzat erakutsi zer da zabitzen eta zabaldu ze. Ja gaur egun bildurrik ez dau teknologiakin, ja oitu gara gure baitan dau. Teknologia barik gaur egun zeizengo ginak, ez? Betidanik gizakiok erabili du teknologia, ez? Eta teknologia bizitza erresa egiten duzku, ez da? Jaixan helburutako bai da bai, teknologia horrei zabalkunde bat emotia, eta gaztiei bebai, urbildu arazi teknologiara, etorkizuneko lan munduan behar handi xagun dalako ingeniero, fisiko, matematikoak, eta urbildu daitzezen, gustu hartu daizien, eta euren karreria hortik enfokatu daizien bintzek gustuko daukienak, ez? Ikusi zau hor, lako betorreko, diferente horrei jantzikia, ezta? Ze ikusi duzu? Ero nu zau zen, edo ze ikusi zen? Hori zan simuladore bat, helikoptero batena, eta nauen New Yorken. Zeu piloto? Bai, eta bertigoa toda nahi montizan. Bai. Horren beste ikuste zen, ikusik ezeben beko eikinak torre horrek. Alzeinu naukeratu ze monumentu edo. Eta, fundasa... Jatan ikusi duzu? Bai, eta bai, oso ondo. Aurretik probeta zeukoan edo zer ez? Eta impresio handia. Beste zer ikusi duzu? Zeke deitu dutzu atentzinua, robotak ikusi duzu, bestelako jolasak? Hau izan da lehenengo gauza ikusi dutena, ez dakit. Bazara salia, teknologia salia? Ez, egia zan da ez. Igualmendik horrega gehitxu hau, ero? Ez dakit, ni naz gehiago, ez dakit. Probetia guztiak izatzu? Bai, probetia bai. Izena eta izan agara, ezinezkoa zer ez delako. Zer emiuzu hemen, zue bixo? Lehenengo da karrera bat moduan, ninaz kolore gorria, bera berdea, eta inbiau karrera bat bezala, eta bukatzen danean lau buelta inbitzezu, eta bukatzen danean irabazten dagoena jartzen da argidanetan
ba, kolore hori, irabazi dagoen kolorea. Eta zein dituzu, alik eta denbora gutxienian lau vuelta horrei? Bai, Eta- Zapaldu, ez da? bai. Eta zer dako zuen, kotxia, ero bizikletia o karreria zerena da? Ba, argia zeinena joaten da azkarren. Ah, bale, ez da, ibilgailurik ez da hemen, orda karrerako. Ez argiak daz. Aber ba, zapaldu horri, aber zela nundi denoa dian. Bi, Kontaik sabes bueltak? Bai, Vale. Horrek izango dira LED argi horreik, ez da? Inteligente horreik. paretxuko bat, zabe. Badio, varios ya zai, Berdea, zeinek haukan berdea? Nik, Ah. lehen bereak ibazi du, oraindik. Orduan empate, Empate, Hori da. ezta? Beste zer ikusi biduzue? ba, oraindik ez dut hartu beste zerren parte. Baina hori mungo zu, ez da? Buelti emungo zu eta ber... Ontxe kotxeetara noiek. Eta Ikerlanen 50. Urterreko festa hontan, robot erakustaldiak ere bai, hementxe zeber altube jarritako karpape hontan, Josu, robota, klaro, ez dauz, dauz mila, ordo bakoitzak funtzio desberdina badako, hemen ikarri zelako debostrazio bat, edo, ez da? Hori gara, egunon. Bai, apur bat, bai, nahi izan dugu, gizarteari eta arrasaterroi, apur bat erakutsi, ez, inkluso Ikerlanen, ez, lan egiten ditugun teknologia hauek, mundu honetan digitalizazio mundu hau, adimen artifiziala, dagoela oso bogan, adibidez, robotika da, sektore bat, nun, agerian da, ez, teknologia hau. Eta hemen nahi baduzu, ikusi ditzakegu hainbat. Honek esaterako, hemen jartzen da, informazio puntu bat, ez da, informazio ordutegiak, horrela izango da pixkat, hortara, helburu horrekin indako robota. Bai, momentuz ikusten da, hau dira alako robot humanoideak, ez? Ikusten duzu, pertsona bat emulatzen dute, une honetan, tipa da zuk esan duzuna, ez? Erabiltzen dira, informazio puntu bezala, emateko informazioa, egune, ez dakit, mapak, edo, beharrezko informazio. Bat, edo dena da. Momentuz ez daka beste nolabait sakontasun gehiago, bale? Eta honek, ondoko honek, begixak baditu, oza, honek ez dakit gizakiaren itxura hartu gura dauen, edo... Bai, hala da, ez? Honek ja dauka beste puntu bat, eta teknologikoki ere oso potenteak dira. Hemen adibidez da, agerian da, adimen artifiziala nola dagoen aplikatuta sistema batean. Eta bi robot hauek egiten dutena da kasu honetan, adibidez, helduak, ez? Gure helduok, lagundu etxian, asistenteak bezala. Orduan, adibidez, euren beharrak ikusteko, baina ez bakarrik ikusi baizik eta daukaten teknologiagatik, ikusten badute, gure amona baitona, ez? Dagoela apalduta, edo ez duela interaktuatzen, kapasa dira, daukaten teknologia... Dira, ja, zer, ez dakit, humanoagoako, sentimentu humanoago horrek ere detektaiteko? Nolabait, detektatzeko, dauzkaten kamaren gatik, teknologiatik, baina gero ere dira, nolabait, interakzioan ere, gero eta empatikoagoak dira, Ze barruan daukaten adimen artifizial hori, gero eta, horixe, ez? Eta, bi sistema ezberdin dira, bi teknologia ezberdinekin, momentuz hemen dagoen arazoa edo da, kosto aldetik, nahiko ez, garestiak direla, baina poliki-poliki joango dira murrizten, eta ziur nago, durrengo urteetan ikusiko ditugula etxeetan, ez? Laguntzako, bai. Eta beste hau, altu hau, pantalla eta guzti dauen hau? Bai. Kasu honetan, hau oso lotuta dago, igual ikusi ditugu... Hemen datorre patitas robota, ikusten duzu, Hau da patitas robota, txakur itxura dakon hori, ez da? Hemen, ozein, ez daki kolore, edo tamaino, edo forma hartzen dagoela robotak alegia, ez da? Erako beste adibide bada. Baina gabitzen honekin, ez da? Ez de pantalla duen honekin. Hau da, esan dugun adimen artifizial hori, nola ere, ia generatiba ditzen duguna, ez da? Nola sortu dezakegu teknologian bitartez, kasu honetan adibidez, abestiak. Orduan, roboton izaten dugu, aizu, nahi dut orain sortu abesti bat, venga, Ikerlan, Goiena Telebista, Arrasate, giro ona eta guraldi polita eta ondo pasako dugula. Eta input horiekin, berak, sortzen du abesti bat, eta segundoetan sortzen du abesti bat, eta, guztio dago hemen entzuten eta dantzatzen, ez? Gaitasun hori doka robot honek, ez? Eta, igual, gauza hauek ere oso agerian dira gaur egun, adibidez, irudiekin. Nola, zuk beste programa batzukin, aldiozu esan, mesedez, sortu idazu, irudi bat,
nire aurpegiarekin, ondartzan eta mojito batekin. Bare sortzen dizu zuzenean adimen artifizial honek. Eta 20 urte gutxiagokin, eta ja, ez? Eta zutu hori kaptura bat, eta ja, ez? Hori da adimen artifiziala generatiboa deitzen dara, bai? Eta bueno, hori da... Honekin aldauena. Egin aldauena. Eta honek txakur itxura dako, beste bat, bi txakurra etzanda dauen bat, ez da, ja pelutxezko hori, eta honek ja beste takto badako, gorraua, baina... Bueno, nik uste hau honek ere entretenimendu aldetik badauka bere funtza, ez da? Kasu honetan, ikusten zuen bezala, nola txakur bat era oso naturalean, aldugu umeekin edo pertsonekin interaktuatu, ez? Maskota bat izango balitz bezala, ez da? Bai. Eta hemen ikusiko dugu lobeto, hori da. Hori da, umiekin, ero maskota moduan, etxeko animalia moduan erabiltzeko, edo eukitzeko, edo zaintzeko, edo zaintzu... Ez da joan ez zainketa bia dago, zen mantenuko edo zerbiako dagoen, baina... Bakarrik kargatzea, noiz benka. Azken, lo egin beharrean, kargatu behar izana, ez? Baina, entretenimendu puntu hau, gero eta areagotuta dagoela, ez da? Eta aldameneko hau, honek ja beste testura badako, ez da? Hau ere apur bat oso lotuta dago esan dugunarekin, ez? Asistente bezalako robot bada, kasu honetan, autismoko terapia bezala. Funtzioia espezifiko badako. Hori, eta honek egiten duena da azkenean da, ikusten du, adibidez, ez? Ukitzen dugunean, ez da? Ikusten du, ume horrek edo pertsona horrek dauzkan pautak, ez da? Eta saiatzen da hurrengoan ere, hori errepikatorra izaten. Eta horrek laguntzen du azkenean, umearen memoria, ez? Gertuko memoria hori, nolabait sustatzen, ez da? Eta lortzen du azkenean binkulo oso potente bat, eta funtzionatzen du, autismorako, ez? Eta gero, hemen ikerketa daude, zergatik da foka bat, nolabait, ez? Itxastxakur bat, ikusi delako, dela animali bat, lehenengo interakzio horretan ez dena bortitza ume hauentzat. Esango nuko, eta txakur bat, badiru txakurrak, katuak, halako animaliak, nolabait retxazo hori sortzarazten dute, eta etxostako... Distantzia bat, eta honek ez. Así que, ikusten dugun bezala, adimen artifizial hau eta teknologia digital hauek nola dauden ja egunerokotasunean, eta gero, egunero aldatzen dira, eguneratzen dira, eta, edozer kasutan gizarterako oso onoragarriak izango dira.